Eta eskerrik asko Euskalgiraren 42. edizioaren aurkezpena etortzeagatik. Bi urte izan dira girarik gabe, bi urte oso gogorrak guztiontzat. Zoritzarrez, pertsona askok ezin izango dute gure festa disfrutatu. Hoien artean, Euskalgirarekin lotura handia izan zuten bi pertsona, Pei Urtsegi eta Marcos Martearena. Ziur gaude, orain dauden tokitik ere, gure gira disfrutatzen jarraituko dutera. Eta bueno, aurtengo girari dagokinez, nahi dugu hasi eskerrak ematen, bai? Eskerrak eman baritugu, ba, gira parte hartzen duten elkarte, talde eta usoikarte guztiei. Gira egunean lan egiten duten voluntario guztiei. Gira antolatzen dugun, ez? Batxordeari, ez? Laguntzen gaituzten tabernei, negozioei. Eskerrak berezia Irungo udalari ematen duen laguntza ekonomikoagatik eta kultura eta kirol arlotik jasotzen dugun laguntzagatik. Benetan eskertzen da eta guretzako oso importantea da, ba, ikustea udala horatzean daukagula eta bueno, gure arazoak beti zaitzen dela konpontzen alik eta azkarren. Orduan eskertzeko da benetan. Eta nola ez, eskerrik handienak irundar guztioik gure festa bizi-bizirik mantentzen o mantentzeagatik, bai? Bueno, aurten 42. edizioa beteko dugu eta gauza pare bat ditugu azpimarratzeko, bai? Bueno, bat da, gira lehenengo aldiz asteburu osoan zehar ospatuko dela, bai? Ostiralean, larun batean eta igandean ere jarduera ezberdinak izango ditugu gira barruan. Gero amaia jarduera guzti hauen berri emango dugu, bai? Eta, bueno, ere aurten eta 8-7 komunikazio enpresari esker webgune berri bat estrenatzen dugu. Bertan, ba, Euskalgiraren historia, argazkiak, jarduera programa ere eta zenbat argazki ikusteko aukera izango duzue. Helbidea betiko izango da, irungoeuskalgira.com. Eta amaiari hitza eman baino lehen gogoraztea, bai, eta uste dut aurten 14. edizioa izango dela, Euskalgirako argazki lehiaketa martxan daukagula. Orduan, ba bueno, hemendik animatzea, ez? Argazkilari guztiei egun horretan, ba hori, hartzen duten beraien kamerak eta argazki politak ateratzen dituzten. Dakizuenez, urrengo urteko kartelean argazki irabazlea agertuko da. Ostiralean, Anita Parkerren kontzertua izango dugu Urdanibia plazan, gaueko 10:00. Larun batean, ohiko txalaparta hotxekin hasiko dugu eguna, Irungo hainbat puntutan. Urdanibia plazan, ohiko moduan, taberna, artisautza postuak eta gurdien erakusketa izango dugu goizean zehar. Eta aurten aldaketa nabarmen bat izango dugu. Ohiko herri kirolak, igandera pasa direnez, aurrentzako jarduerek hartuko dute lekua. Azken edizioan bezala, gaztelu puzgarriak izango ditugu, baina ez hori bakarrik. Santiagoko Deabruak taldearen eskutik, jolasak izango ditugu txikientzat, musikaz girotuta. Bestalde, auzo desberdinetan musika eta dantza taldeak ibiliko dira. Hauntxa taldea Urdanibia berri eta nakatik abiatu eta hiribunera hurbilduko da, kale jiran. Meakako adiskideak dantza taldearen emanaldi bat izango da Arbesen. Txorimaloak tekitixa taldea Santiagotik Urdanibia plazara abiatuko da, eta kalean kantuzeko abeslari taldeak ere San Juan eta Aldezarreko kaleak animatuko ditu. Aurtengo beste berrikuntza nabarmen bat bertso saio ibiltaria izango da. Irungo bertso eskolako egoitzelaiarekin batera, bi bertsolari konsagratu izango ditugu, Angel Mari Peñagarikano eta Sustrai Kolina. Oholtzan jardungo dute beti bezala, baina aurretik Urdanibia plazako hainbat tabernatan ibiliko dira. Triki bertso poteoan edo. Honi indar handia eman nahi diogu, ba, gazte jendea eta ezain gazteak, edo zein bertsozale, ba, hurbiltzea eta gozatzea nahiko genukelako.
Eta poteoan ere maltzeta trikitixa taldea ibiliko da, bertsolariekin, ba, pixkat animatzeko. Hori gutxi gora bera goizeko 11etatik aurrera izango da, 11etan elkartuko gera plazan, eta gero beraiek oholtzan 12ak eta 4denetan kantatuko dute, beraz, tarte horretan. Bueno, gero eguerdian, beti bezala aipatutako musika eta dantza taldeek oholtzan emanaldi labur bat eskainiko digute, bazkaltzera joan aurretik, eta arratsaldean ekitaldi nagusia, desfilea, gurdien desfilea. Tartetxo bat egin nahi dut orain pixkate gitarrauan, aipatzeko, bueno, ba, urten urte zaila izan dela guretzat, lehen Iñakik aipatutako pertsonen faltaz, horiek eta beste batzuk ere falta zaizkigu, baina gauza asko galdu ditugu pandemian eta pandemia ondoren. Bi urteko geldialdi honek nabarmen eragin du, ba, antolakuntzan. Lehen ere zaila baldin bazen bermatzea musika eta dantza taldeak gurdi guztietan, ba, urten zailagoa egin zaigu. Eta horretaz aparte, ba, voluntario berriak behar ditugu, gazte jendea bat ipat nahiko genuke, errelegorik gabe zaila ikusten dugulako hainbeste maite dugun Euskal Jiraren etorkizuna. Hemendik laguntza eskatu nahi dugu, ez bakarrik udalari, ekonomikoki apuesta handiagoa egin dezan, hori beti, baina baita herritar edo hiritar hori ere, ba, hurbiltzeko gugana, zuen laguntza behar dugulako. Bueno, eta orain jarraituz pixkat larun bateko egitarauarekin, desfilaren ondoren kementantza taldearen gidaritzapean erromeria izango dugu, plazan, Urdanibia plazan, gero sardina erreak, taloak, sagardoak, ba, bueno, betiko bisigarri horieken. Eta maitzeko, gora herria taldearekin dantzaldia izango dugu, hori larun batean. Iñakik esan duen bezala, urten Euskal Jirak hiru egun izango dituenez, ba, hirugarren egunean, igandean, herri kirol ikuskizun paregabea izango dugu, Gipuzkoako txapeldunan orden ikusiko dugu Euskal Pentatloian, eta honekin amaitutzat emango ditugu urtengo Euskal Jirako jarduerak, zuen gustokoa izatea espero dugu, eta denok elkarrekin egun eder batez gozatzea, mila esker zuen arretagatik. Bueno, ikustut oso ondo azaldu duzutela, ez? Bai programa eta bai plantamendua edo espiritua, ez? Ni bakarrik udalaren izenean lehenik eta behin eskerrak eman Euskal Jira antolakuntzari. Badakigu oso zaila dela normalean edo epoka normal batean horrelako ekitaldiak antolatzea, baina zuk esan duzun bezala, zuek esan duzuten bezala, bi urte edo hiru urte hauek eta gero asko zailagoa da, badakigu kulturan ere gertatzen zaigu, zuek ere esan duzuten bezala voluntariak zarete, beraz eskerrik asko, oso kontzientea gara zuen esfortzutaz eta lanaz, beraz lehenik eta behin eskerrak eman eta zorionak eman. Badakigu ere Euskal Jira oso ekitaldia importantea dela, irundarrontzat oso ekitaldi maitatua da, ez? Baina nire bai bisitariarentzat oso ekitaldi erakargarria da, ez? Beraz, horrelako ekitaldiak egitea Irunen oso garrantzitsua da hiriarentzat, ez? Eta mantendu behar dugu hori, esan duzun bezala. Beraz, nik uste dut urrengo asteburuan egunean zehar oso giro polita izango dugu Euskal Jirari esker, beraz berriro eskerrak eman eta zorionak. Quería, bueno, por resumir también en castellano, agradecer y felicitar a la organización de la Euskal Jira. Lo digo porque soy muy consciente de la dificultad que tiene siempre organizar cualquier evento de este tipo, en el caso de la Euskal Jira, siendo tan participativo y tan multitudinario aún más, pero después de estos dos años de pandemia, volver a coger ritmo, el atraer a gente, que siempre ha sido difícil, entiendo que ahora lo sea más, las expectativas, es un reto muy bonito el que habéis tenido y de verdad os agradecemos en nombre de la ciudad el que sigáis trabajando y regalarnos un año más una cita tan importante como es la Euskal Jira, tan querida para Irún y tan atractiva para los visitantes. Nada, hacer un llamamiento para que participemos en la Euskal Jira y
para que vayamos vestidos, ¿no? Que eso también es una seña de que, bueno, Irún está de fiesta y va a ser un fin de semana muy bonito en ese sentido.